egoera jarri zanean eta beraz konfinamentura joan ginenean gure apostua izan da eskaintzarekin jarraitzea, ez? Sustapenetik egiteun eskaintza ematitugun zerbitzuekin jarraitzea eta egoera berrira egokitzea eta sortu dian behar berriei nolabait ere erantzuten saiatzea. Orduan, lehenengo ekintza berezia edo egin deuna zentzu horretan izan da gurasoentzako itzaldi bat. Nerea Mendizabalek eskaini zuen, aurrak eta konfinamendua izeneko zuzeneko itzaldia izan zen. Eta valorazioa benetan positiboa izan zen. Udaletik batez ere neraben sustapena lantze deu eta gure zerbitzu nagusiena da neraben zerbitzua, Hernaniko gaztelekua. Ez itzaile taldea egokitu zen egoera berrira modu azkarrean eta Instagram bidez, Jitsimit edo bestelako aplikazioak erabiliz nerabekin harremana mantentzen saiatzea eta neraben egunerokotasunean laguntzen jarraitze dute. Online eskaini ditugu hiru ikastaro, sormenari begirako bat eta bi mugikorreko aplikazioekin lotuta. Hirurak oso valorazio ona eduki dute ikasleen partetik eta adierazi dute lagungarri egin zaiela konfinamendu egoera hobeto eraman ahal izateko. Kontutan eduki behar da, itxialdian zehar erabat zapuztuta, zapalduta gatoiala aurren eta neraben eskubideak eta bigarren mailako zat jo ditugula, ez? Eta, zentzu horretan zerbitzuek lan asko dake, erronka handia dake horri buelta ematen. Eta buelta emateko modu bat da, parte hartzea sustatzea, aurrenetan eragen parte hartze aktiboa sustatzea, sujeto aktibo daian enean, gure herrietan, eta hortik abiatuta, beraien ongizate fisiko eta emozionala areagotzea, hobetzea, lantzea. Orduan ezinbesteko zerbitzuak izango dira etorkizunean ere gure guk eskaintzen dituguna. Momentu honetan ez egonkorra da, ez dakigula zer gertatukoan, aurren eta neraben aritu eta profesionalean enean, beste profesionalekin, beste erakundeekin, beste zerbitzuekin batera lan egiteko prest gaudela eta asko dakula esateko.